Euskal Herri osoko errepideak zeharkatu ditu aurten, Frantziako turrak eta Euskal Herria nazioartera zabaltzea jarri dute helburu instituzioek eta zenbait eragilek. Nazioartera zenbat iritsi den ezin jakin, baina Frantziako telebista publikoan entzundako komentarioak deigarri egin zaizkie bati baino gehiagori Euskal Herriaren eta Euskararen izaera kontuan hartu baitituzte. Hain zuzen ere, turrak ez duela bi estaturen arteko muga bat gurutzatu, herrialde baten barruko zubi bat baizik. Ideia hori helarazi nahi izan zioten atzo munduari, gure eskuren deialdiarekin bat egindako ehunka Euskal Herritarrek. Harrotasunez, ze herri batek burujabetza prozesua egin dezan, aurrena eta behin herri sentitu behar da. Eta nik uste 3 egun hauetan errelatua irabazi dugula. Eta errelatuak diona da aurreneko 3 etapak Euskal lurraldeetan eman dirala. Eta batzurentzat muga den hori, guretzako zubia baino besterik ez dela, bidasoarean bi aldeetan Euskal Herritarrok eta Euskal Herria bizi den seinale. Pozik diot, harrotasunez eta eskertuta esango nuke. Arratsaldeon, turrak utzi dituen zifra ikusgarri ez gain, Jaurlaritzak azpimarratu du pandemia betean iragarri zela turraren iritsiera eta 3 urte beranduago festa handi bat ospatu ahal izan dela. Horretaz gain, turra duela 30 urte iritsi zenetik, elkarbizitzan egindako aurrera pausua nabarmendu dute. Bingen Zupiria gobernuaren bozeramaileak turraren hasierak gizartean, erakundeetan eta politika mailan izan duen atxikimendua nabarmendu du. Nahikoa da gogoratzea, nola zegoen gure gizartea orain dela 30 urte. Nahikoa da gogoratzea, ze egoera bizi izan genuen turrak 1982an Donostian hasiera izan zuen garai hartan, eta ikustea gaur nola dagoen gure herria, zer irudi ematen duen, nola eraikitzen eta indartzen ari den elkarbizitza eta konbibentzia gure artean, eta uste dut hori adierazteko modu egoki bat izan daitekeela, turronen irteerak izan duen atxikimendu izugarria. Bai gizarte mailan, bai erakunde mailan eta bai maila politikoan ere. Bere aldetik Josu Erkoreka segurtasun sailburuak Euskaditik igaro den Frantziako turreko Euskal erakundek prestatu duten segurtasun dispositiboak erabateko arrakasta izan duela jakinarazi du. Aurrekaririk ez zuen erronka zen Euskadiko segurtasun publikoaren ardura zuten eragile guztientzat, hori dela eta Eusko Jaurlaritzaren izenean zoriondu egin nahi izan ditu. Esan dezakegu, Euskaditik ezin hobeto egin diogula aurre erronka horri. Hori dela eta Eusko Jaurlaritzaren izenean zoriondu nahi ditut, larrialdiei aurre egiteko euskal sistema osatzen duten talde horietako bakoitza eta guztia. Eskerrik asko. Azkenik, herritarren erantzuna ere eskertu nahiko nuke. Alde batetik, tur lagunen lan altruista eta eskuzabala. Eskertu, egin behar da benetan garrantzitsua izan baita segurtasun operatiboa osatzeko. 2180 mosketa puntu genituen zaintzeko, biribilguneak, bihurguneak, bidegurutzeak, sarbideak, denetarik. Eta gaur gustura egon gaitezke, puntu guztiak egon direlako seinaleztatuta, eta bakar bat bera ere ez delako zaindu gabe gelditu. Ministroen kontseiluak onartu du maskarak derrigorrezkoak ez izatea osasun zentroetan, zentro soziosanitarioetan eta farmazietan. Gainera, gobernuak COVID-19aren osasun krisiaren amaiera onartu du. Akordioa, Espainiako aldizkari ofizialean argitaratzen denean sartuko da indarrean, hala ere osasun zentroen kalte beratasun berezia aipatzen du testuak eta maskararen erabilera indartzeko beharra ere azpimarratzen du. Langabeziak beheraka jarraitzen du Hego Euskal Herrian eta 10% langatik behera egin du. 9,9%koa da ekainean. Hala, gaur egun 134.644 langabe daude hegoaldean, maiatzean baino
2.643 gutxiago eta iazko ekainean baino 8.347 gutxiago. Emakume langabe gehiago daude gizonak baino, langaben ehuneko 55,9 baitira emakumezkoak. Zerbitzuen sektorean nabaritu da batez ere langabeziaren jaitsiera. Eta lan gatazketan, Osakidetzako garbitzaileek agerraldia egin zuten atzo Gurutzetako ospitalearen aurrean eta Osakidetzan zerbitzua ematen duten enpresak gehiengo sindikalarekin aurreakordio batera iritsi direla adierazi dute. 5 urtez, lan hitzarmenaren inguruko negoziazioetan ibili ostean LAF, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek lortu dute akordioa. Orain, Osakidetzari dagokio aurreakordio proposamena berrestea negoziazio mailan eseri aurretik. Eta kulturan, zinegoak LGTBIQ+, zinema eta arte eszenikoen Bilboko jaialdiko sariak banatu zituzten atzo iluntzean. Libanoko errealitateak izan dira protagonista aurtengo sarituen artean eta Sirens dokumentalak eskuratu du sari nagusia. My parents always tell me that there's no future here. All right, everyone, give it up. Come on, bring the energy for Slave to the Siren. They've come a long way. Eu gosto de entender os grupos sociais que são perseguidos como as plantas que, sobre um território de violência, não deixam de viver. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Turraren balorazio positiboa egin du Jaurlaritzak, segurtasun dispositiboa sekulako arrakasta gisa definitu dute. Ezustekoak, anekdotikoak izan direla esan du Erkorekak, 2. eta 3. etapetan txirrindulariek izandako zulatuak ikertzen ari direla ere adierazi du. Era berean, Morgan izandako boikot saiakeragatik 19 pertsona identifikatu eta 11 inputatu dituztela jakitera eman du. Dena den, segurtasun profesionalen zein herritarren jarrera goraipatu du. Bingen Zupiria Jaurlaritzako eledunak ere eskertu du Euskaldunen jokabidea. Esan dezakegu, Euskaditik ezin hobeto egin diogula aurre erronka horri. Hori dela eta Eusko Jaurlaritzaren izenean zoriondu nahi ditut larrialdiei aurre egiteko euskal sistema osatzen duten talde horietako bakoitza eta guztia. Eskerrik asko. Azkenik, herritarren erantzuna ere eskertu nahiko nuke. Alde batetik, Tur lagunen lan altruista eta eskuzabala. Eskertu, egin behar da benetan garrantzitsua izan baita segurtasun operatiboa osatzeko. Nahikoa da gogoratzea, nola zegoen gure gizartea orain dela 30 urte. Nahikoa da gogoratzea, ze egoera bizi izan genuen Turrak 1992an Donostian hasiera izan zuen garai hartan, eta ikustea gaur nola dagoen gure herria, zer irudi ematen duen,
nola eraikitzen eta indartzen ari den elkarbizitza eta konbibentzia gure artean, eta uste dut hori adierazteko modu egoki bat izan daitekeela, Tour honen irteerak izan duen atxikimendu izugarria. Nabarmendu beharra dago Frantziako Tourreko lehenengo 3 etapetan aldarriek eta ikurrinek edukitako presentzia, eta atzo gainera gure eskuk aldarrikatu zuen Bidasoa muga baino gehiago topaleku bat dela. Baina aldarriak eta ikurrak alde batera utzita, mugimendua egonda Tourrean lehenengo etapetan. Adam Jansek Bilboko etapan garaipena lortu ostean, momentuz maiotoria eramaten jarraituko du. Hori bai, Pogacar du segika 6 segunduko aldearekin atzo, Philipsenek sprint polemiko batean besoak altxatu zituen Baionan, astelehenean berriz Zornotzan inork ez zuen galdu nahi izan etaparen irteera eta tropelak festa giroan ekin zioten etapari. Argi eta garbi nabarmendu behar da Frantziako Tourreko lehenengo 3 etapetan aldarriek eta ikurrinek edukitako presentzia. Eta gure eskuk Tourra erabili du Bidasoa ibaia muga baino zubia izan dadin aldarrikatzeko. Era berean Euskal Herria bere etorkizuna erabakitzeko eskubide duen herri bat dela mundu osoan zehar ezagutarazteko. Baina aldarriak eta ikurrak alde batera utzita, mugimendua egonda Tourraren lehenengo etapetan. Normalean nahiko lauak izan ohi dira lehenengo etapak, baina aurten gogorasi dira eta bihurriak izan dira gainera. Adam Jansek Bilboko etapan garaipena lortu ostean momentuz lidergoa mantentzen du. Hori bai, Pogacarrek jarraitzen dio 6 segunduko aldearekin. Hala ere, asteazkenean Pirinetara helduko da tropela eta indarrak neurtzeko norgehiagokak izango dira bertan. Eta maiotoria jabe salatzeko aukerak badaude. 3. etapa, aurtengo Tourreko lehen lehia izan dute ziklistarik azkarrenek Lapurdiko hiriburuan, eta Philipsenek altxatu zituen besoak Baionan. Esprinta polemikoa izan zen, bidea itzion bana erti, eta 20 minutu luzez egon zen epaileen erabakiaren zain. Euskal Herria agurtute txirrindulariek, baina 5. etapan, Pirinetako lehen etapan tropela Euskal Herritik igaroko da berriro. 30 kilometroko barneraldi laburra egingo du Zuberoan. Hala ere, hasierak eta bukaerak ez dira berriro itzuliko Euskal Herrira, eta tamalez Euskal txirrindulariek ez dute garaipenik lortu. Baina ikuskizuna eman dute. Gasteiz Bilbo etapan 10 kilometro falta zirela bakarrik ihes egiten saietu zen Pello Bilbao. 7 euskal txirrindulari ari dira parte hartzen txirrindularitza proben artean erregina, eta besoak altxatu ez dituzten arren maiotoria euskal zaleek daramate. Frantziako Tourraren lehenengo 3 etapek Euskal Herria zeharkatu dute eta ilusioa, gogoa eta aldarrikapenak nagusitu arren, ertzaintza 11 lagun ikertzen ari da Frantziako Tourreko lehen etapa oztopatzen saiatu zirelakoan. Horrez gain, igandeko etapan, errepidean, txintxetak jarri zituztenen bila ari da ertzaintza. Esan behar dugu Euskal Herriak erabaki nahi duela eta bi aldeetako euskal nortasuna duen jenteak Euskal Herritarrok erabakiko dugula. Batzuentzako Bidasoa muga bada, baino gure eskuk aldarrikatzen duena da zubi bat dela. Bidasoa zubi bat izango da, Euskal Herritarron arteko zubi eta bi aldeetako euskaldunok batzen gaituen zubi izan behar du. Etorkizunean ere eta hala izango da erabakitzeko eskubidea behin gauzatzen dugunean. Eta Tourra igarota, Irun eta Hendaia arteko abenida zubia berriro itxi dute, hesiak jarri dituzte. Uztailaren 3an ireki zen abenida oinezkoentzako zubia eta 24 ordu baino ez du iraun. Frantziako Tourrak Euskal Herria atzean utzi du. Irun eta Hendaia arteko abenida zubia uztailaren 3an irekita zegoen txirrindulariak handik pasatzeko. Gaur berriz itxita. Zubia irekitzeko prefekturaren baimena hilaren 3ako soilik zen, eta udalangileek goizeko lehen orduan hasi dituzte itxira lanak berriro ere Frantziako poliziaren begiradapean, eta bi herrietako herritarrek ezin dute eguneroko joan etorrietarako erabili Europar Batasuneko funtsekin berritutako azpiegitura historiko bat. Inguruan paseatzen ari zirenek harrituta eta batzuek haserre hartu dute albistea.
Bidasoaren bi ertzak lotzen dituen eta turraren igaro bideak berriro irekitza lortu zuen oinezkoen azpiegitura historikoa 2 urtez itxitagon ostean egun baterako soilik ireki zuten. Ordu batzuk besterik ez du Iron irekita abenidak. Arrisku terrorista argudiatuta 2021ko neguan itxitako zubia da hori. Uztailaren 3an ireki zuten Santiago zubitik Lapurdiruntz turra pasatzen zela eta Baionan helmuga zuen 3. etapa batean. Kotxezen Arrendaiako auzapezak eta Jose Antonio Santano Irungo alkateak bertan elkarrizkoa emanda irudikatu zuten zubiaren irekiera, eta aldarrikatu zuten ez dadila gehiagotan itxi pasabide hori, baina ez da hala gertatu. Avenida zubia berriz irekitzerakoan Ezenarrok azpimarratu zuen frankismoko ordurik ilunenetan ere zubi hori etzela inoiz itxita egon. Izan ere azpimarratu zuen zentzugabekeria zela oinezkoentzako pasabide hori iste jarraitzea. Frantziako poliziek urte hasieran Santiago zubiaren mugako kontrol iraunkorrei uko egin eta gero. 2021ko urtarrilaren 14tik Izpaldude eta Larraineko pasabideak itxita daude. Eta horrela jarraituko du oraingoz Avenida zubiak ere, naiz eta turraren pasabideak eragindako oinezkoentzako pasabide horren askapenaren irudipena izan. Eta politika arloan, Donostiako udalean berriz, EAJaren eta PSren udal taldek koalizio gobernua osatzeko akordioa lortu dute eta osoko bilkuraren gehiengo osoa izan dute horrela. Udalak jakinarazi duenez, maiatzaren 28ko hauteskundeen ostean irekitako negoziazioetan lortutako itunak egonkortasuna eskainiko dio udal gobernuari legegintzaldi honetarako. Donostiako udalean koalizio gobernua eratzeko akordioa itxi dute EAJak eta Alderdi Sozialistak. 3. gehiengo absolutuz gidatuko dute Donostiako udal gobernua EAJak eta PSek. Akordioa ixtean 5 ardatzetan egin dute bat, eta horiek dira: Donostiarrak gure ekintza politikoaren erdigunean izan daitezela, bigarrena kalitatezko enpleguak sortzeko politikak bultzatzea gizarte kohesiorako tresna gisa, etxebizitza politika berritzaileen bidez gaztetu ahal den hiri batean bizi eta gozatu ahal izatea, elkarrizketatik eta herritarren konplizitatetik hirik partekatu baten alde egitea, eta azkenik gure hiriaren etorkizun iraunkorra eraikitzea. Akordioa itxita Eneko Goia gidatuko du udala, Nekane Arzaius alkateordearekin eta hirigintza plangintza eta etxebizitza berrirako zinegotziarekin. Marisol Garmendia sozialista izango du 2. alkateorde, ekonomia bertako enplegurako eta ekologiako zinegotzia. Ane Oiarbide ostera 3. alkateordea izango da, hiri proiektuetako zinegotzia izateaz gain. Jon Insaustik kultur nortasuneko euskarako eta turismoko zinegotziaren ardura izaten jarraituko du, 4. alkateorde izanik. Iñaki Gabarain kiroletako eta bizitza osasuntxurako zinegotzia izango da, eta Maria Jeido eta gizarte zerbitzuetako ekintza komunitarioko eta auzoetako zinegotzi. Talde bakoitzak aurreko legealdiko zinegotzi kopuru berdina izango du. Orain arte bezala 9 zinegotzi izango dituzte jeltzalek eta 5 zinegotzi sozialistek. Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Alderdi Sozialistaren artean izandako negoziazioen. EH Bildu Gipuzkoako lehen indar politikoa dela eta koalizioa konfiantza osoarekin lehiatuko dela Espainiako Gorteetarako uztailaren 23ko bozetan, horixe azaldu du Gipuzkoako zerrendaburu Mertxe Aizpuruak gaur Donostian. Erantzi du EH Bildu Gipuzkoan duen lidergoa ez dela aldatuko eta uste du Gipuzkoak ahots abertzale eta aurrerakoia behar duela Madrilen. Gipuzkoan Madrilen ahots abertzale eta aurrerakoi indartsu bat behar duela. Espainiako eskuinarekin inolako zalantzarik izango ez duen indar bat. Ulertezina eta justifika ezina da guretzat, PPren babesa bilatzea eta jasotzea, are gehiago ultraeskuinarekin atzera pausoak adosten ari diren bitartean egunotan. Eta gaiz aldatuta epaileak kartzelara bidali du behin-behinean iragan larunbatean andre bat labankadaz hil ostean bere burua entregatu zuen gizona. Iruñean gertatu zen Ermitagaina auzoko Anaiak tabernan. 57 urteko emakume bat izan da Iruñeko Ermitagaina auzoan asteburu honetan erailketa matxistaren azken biktima. Gizon batek bikotekidea eta bazkidea zena hildu eta ondoren bere burua entregatu du udaltzaingoan.
Erasotzailea eta biktima biak txinatar jatorrikoak dira. Ermitagainako Anaiak tabernako bazkideak ziren, eta taberna horretan hilabete inguru zeramaten elkarrekin lanean. 100 lagun bildu dira igande eguerdian Iruñeko udaletxe plazan erailketa matxista salatzeko kontzentrazioan. Emakumeok 100 eraso mota jasaten ditugu gure egunerokoan. Feministok oso argi daukagu hori. Argi daukagunez arazo egiturazkoa dela. Sistema heteropatriarkalaren ondorioa. Eta ez dela etengo gizartea egituratzen duen matxismoarekin amaitu arte. Kontzentrazioa isiltasunan izan da eta bertaratutakoen txalo zaparrada batekin baino ez da hautsi. Eguraldia lagun izan ez den arren, jende handan abildu da hilketa gaitzetsi eta biktimaren familia eta lagunei elkartasuna eta maitasuna adierazteko. Gaur, Sanferminak baino 2 egun lehenago, emakumeen manifestazio bat izango da, gaueko 11etan Iruñe herrian, festetako esparruetan ematen diren eraso matxistak salatu eta erasoen aurrean mugimendu feminista sareatua dagoela adieraztea da helburua. Urteak dira, Iruñe herrian autodefentsa feminista ederki saretu dela. Eta horren adibide garbia da, Sanferminak baino pare bat gau lehenago egiten den manifestazio deigarria. Marea beltz batek biltzen duelako Iruñea. Emakume eta identitate disidente aldunduek parte zaharreko karrikak hartzen dituzte, arropa beltza soinean eta aurpegia estalirik lastargiak eskuan dituztela. Mezu eta aldarria argia da. Sanferminetan eta festagiroan ematen diren indarkeria matxista salatu eta erasoen aintzinean autodefentsa feminista ukan. Eta gaueko espazioetan, ostatu, kontzertu, areto eta karriketan emakumeek jasaten dituzten eraso matxistei erantzuna emateko mugimendu feminista ongi antolatuta dagoela argi utzi nahi dute. Argi eta garbi diogu, ez badakizu inguruko emakume, boierak eta transak ez erasotzen, ez badakizu espazioak ez okupatzen eta ez badakizu modu osasuntzu batean harremantzen, ez etorri. Erasotzaile, ez zara ongi etorria. Ez Iruñan, ez inon. Beti bezala, uztailaren 4eko gaueko 11etan, Baratxurien plazatik irtetzen da Marea Beltza. Emakumeentzat, festa giroa espazio ez seguroa izaten jarraitzen duen bitartean, autodefentsa feminista beharrezkoa izanen delako. Lan arloan, ekainean epaitutako Tubacexeko langileari 6 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diote. Gaur-gaurkoz, 2 pertsona epaitu dituzte, Aintzane Mendia absolbitu zutena eta ekainaren 15ean epaitu zutena. Langileak 6 hilabeteko espetxe zigorra eta isun ekonomikoa ezarri dizkiote atxiloketan erresistentzia erakusteagatik. Hori bai, epaiketan argitu zen, ez zuela agintaritzaren aurkako atentaturik egin. Eta Osakidetzako garbitzaileek agerraldia egin zuten atzo, izan ere, gehiengo sindikalak eta Osakidetzan zerbitzua ematen duen enpresak aurreakordioa lortu dute. Osakidetzako garbitzaileek aurreakordioa lortu dute. 5 urte daramate borrokan lan hitzarmena berritzea eskatzeko. Bada gehiengo sindikalak, hau da LAB, Komisio Obreras, UGT eta SK sindikatuek aurreakordioa lortu dute Osakidetzako zentroetako garbiketa zerbitzuaz arduratzen den enpresarekin. Beraz, badirudi lan gatazka bukatu dela, hala ere orain Osakidetzari dagokio aurreakordio proposamena berrestea negoziazio mailan ezeri aurretik. Ekainaren 26an ados jarri ziren bi aldeak eta sindikatuek salatu dutenez oraingoz Osasun Sailak ez du horri buruzko iritzirik eman. Izan ere, azaldu dutenez, badirudi enpresa eta Osakidetza ez direla ados jartzen langilei dagokiena ordaintzeko behar den moduan. Hori ikusita, arduraz jokatzeko eskatu diote sindikatuek Osakidetzari.
Eta gaurko berri dugu ere, Donostiako zubietan sua piztu dela, erraustegiaren aurkako mugimenduak eta gurasosek sareetan zabaldutako bideoetan halaxe salatu dute. Antza, goizeko 8 aldera piztu da, baina alarmarik ez da zabaldu inguruan. Momentuz, ez daukagu informazio gehiagorik, ez dakigu zer den gertatu dena, baina adi egon behar gara azken berriak helarazteko. Eta Araban, martxa batek lotuko ditu Olarizuko eta Santa Katalinako lorategi botanikoak uztailaren 8an. Santa Katalina lorategi botanikoaren lagunen elkarteak martxa berezi hori antolatu du. Bigarren edizio honetan 17 kilometro egingo dira Gasteizko Eraztun berdearen eta Zadorraren ibilbide berdearen artean. Eta da Iruñea prest dago Sanferminetarako, Leire Martínez. Bi egun besterik ez dira falta munduko festa honenei hasiera emateko. Hortzegunean, eguerdiko 12etan Osasunako presidenteak botako du koete edo txupinazoa. Momentuz, hiria festetarako prestatzen ari da. Lorategiak esitu, ostatuak edariz eta janari zornitu, komunak paratu, oholtzak eta nola ez. Zezenak heldu dira Iruñara. Orain, Arrotxape auzoan gaude, gaz ikuiluen aitzinean. Hemen, momentuz, gaua pasatu dute Fuente Imbro, Jose Escobar, Zebadagago eta Palmosia ganadutegiak. Ezantziere, uztailaren 6an saio berezia izanen dugula Iruñetik 11 telebistan, eta egunero Sanferminetako kontuak ere ekarriko dizkizuegula. Eta kiroletan, Nazioarteko Federazioko idazkari nagusia kargutik kendu dute Euskadikoaren aurkako kanpaina egiteagatik. Espainiako Pilota Federazioko buru da Julián García Angulo. Idazkari nagusi izateari utzi arren, Espainiako buru izaten jarraituko du. Nazioarteko Federazioak uztailaren 29an bozkatuko du Euskadikoa kide izateko estatutuak aldatu edo ez. Ondorioz, Euskal Herriko instituzio eta eragilei honako eskaera hauek egiten dizkiegu. Munduko Pilota Batzarrari eta Euskal Pilota Federazioei eskatzen diegu jarrai dezatela egoera honi irtenbide bat aurkitzeko lanean eta har ditzatela helburuak lortzeko bidean behar diren erabakiak. Besteak beste, Nazioarteko Euskal Pilota Federazioan Euskal Pilota Selekzioa ofizializateko Informazio horrekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Piztiak taldearen beltza bestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu atarian dituzuela eskuragarri. Gero arte. Pentsatzen